Bale, atzerapen pixkatekin goaz, baino gure ordu tartea mantenduko dugu, bale? Bueno, oraingoan goiza zabaltzeko gonbidatu edarrak ekarri ditugu, ona, hausnarrean eta gogoetan jarraitzeko, ekintza komunitarioaren gakoak izenburu jarri diogu solasaldi honi, eta, bueno, bi emakume ibilbide luzeko eta oparoko gonbidatuak ekarri ditugu, batetik Mariluz Esteban dugu, Unibertsitateko irakaslea, medikuntzan lizentziatu, antropologian doktorea, ezakit gaur egun afiteko zuzendaria bazara, ezta? Antropologia eta feminista ikerketa taldeko burua da, EHUko ikasketa feministako eta generokoak ere buru izandakoa, hori ez jubilatu zara hortik, ezta, Mariluz? Bai. Eta bere ikerketa lerro nagusiak dira osasuna, generoa, gorputza, maitasuna, erromantikoa eta genero harremanak, eta gonbidatu dugu ona ere, azkenengo urtetan ere, bere ibilbide feminista eta militanteaz gain, ere hainbat ikerketetan parte hartze eta komunitate garapenari ere heldu diolako, bere ezagutza esparrutik, eta hori dela eta. Eta bestetik Eba Salaberria dugu, Eba historian lizentziatua, bera Donostiako udaletxean gazterian sailean hasi zinen, ez da, Eba? Eta gero parte hartzearen zuzendari izan zen 96-tik 2009-ra, ez? Parte hartze saila sotano batean, ez? Zegoen garaian udaletxean horre nahiko, ez? Bodetzen ez da bulegoa, goatzen naiz sotano guk praktikak egin ditu, orduan ezagutu nien, eta zan zulo bat, ez? Eta gerora, horre ere ekarpena handia egin duzu, eta ibilbidea, ez? Horre indarra asko egin duzue, zuk barne, eremu hori zuzentzen, eta, joan da pixkanak ere sail hori asko landu da. Gerora Donostiako hiriburutza kulturalera salto egin zenuen, ez? Eta hor beste parte hartzea eta komunitate garapenean ikuspetik ere, baino beste marko batean aritu zinen, eta azkenengo urte hauetan Donostia Lagunkoi programaren arduraduna. Ikusten duzuen bezala, bata eta besteak, kurrikulum luzea dute, nik pixkat gai ezberdinak ekarri ditut aipatu nahi izan ditut, eta ordubeteko metodologiari dagokionez, galdera batzuk bidali dizkiegu, eta atzoko egunean bezala, nik joango naiz pixka bat galderak planteatzen, eta haiek erantzuten. Ezagit zuen aurkezpenari zerbait gehitu nahi dio zuen? Esatzeko? Ez zuen burua aurkezteko edo nondik hitz egingo zuen edo? Ez? Bale. Eskerrak eman ere, hori, Mariluzek oraingo izen esaten zian zergaitik izan izun baiez, eskerrak eman, ez? Baiezkoa emategatik eta egin duzuen lanketa prestaketa lanagatik. Bale, aurkezpen rondan ostean, pixkati eztabaida edo gogoeta honi irekiera, solasaldi irekiera emateko, planteatzen diegun lehenengo galdera da, zuen ikerketa lan, zuen lan esparrutik zeintzuk dira, mundu akademiko militantetik eta tokiko administrazioaren eremutik zeintzuk dira zuen ustez ekintza komunitarioaren alorrean, neurri handi batean ezinbestekoak diren gakoak, dimentsioak, kontzeptuak, pixkat jorratzea, aipatzea, zerrendatzea, bai? Eta Mariluzu hasiko zara, ondo iruditzen bada. Katuko diguzu denbora, pasatzen bagara. Bai. Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko gonbidapenagatik, ilusio berezia egiten dit Ebarekin egiteak mainguru hau, eta bai, esan nion baietzu da baino lehen, eta orain iraian esan dut, baina zaratik esan nion lagunei ezin zai ezetz esan, eta hori beti problema bada. Bueno, nondik hitz egiten dudan, egia esan, banekien handerek gonbidatzen ninduela, eukidogulako ikerketa kolektibo jende askoren artean egindakoa, unibertsitatean gizarte mugimenduen arteko aliantzei buruz, eta handerek ere parte hartu du, baina gero, prestatu dudanean egia esan, errezago egin zait aktivista moduan edo herritar moduan kokatzea. Orduan, pizka bat kombinatuko ditut biak, baina ikusiko duzuen nik ditudan kezkak eta galderak gehiago direla, bi lekuetan, baina gehiago direla herritar moduan, ezta? Feminista naiz, feminista moduan hitz egingo dut batez ere, ekimen desberdinetan parte hartu dut, eta agian gero komentatuko du zerbait. Lehenik eta behin komunitate atzoia itzeren zen, baina komunitatea zer den, badakigu ez da, atzo izan zen, oso anizkoitzak direla komunitateak, batera komunitate desberdina daude, partekatzen dituzte oso gauza desberdinak, eta batzutan idealizatzen ditugu, eta nik uste dut ez direla komunitateak idealizatu behar,
batzutan komunitate batek gure komunitatearen kontra egiten du, edo alderantziz, hor botere harremanak, hori dana badakigu atzo aipatu zen, baina hortik hasi nahi nuen, ez da? Nik batez ere hitz egingo dut orain momentu honetan testu inguruaz eta ekintza komunitarioen inguruan ze ulertzen dodan nik edo ze iruditzen zaidan garrantzitsua. Testu inguruaz ere atzo aipatu zen, Ernestok hitz egin zuen honetaz, gero Igorrek ere zerbait gehitu zuen. Oso testu inguru honetan aldaketa asko gertatu dira, batez ere ja adin bat dugunok badakigu, ez da azkenengo 40-50 urtetan zelan aldatu da Euskal Herria, zentzu batean, beste batzuetan ezain beste, eta gizarte oso politizatuan bizi garela, ez nahi sartuko, baina pentsatu beharko genuke ze esan nahi duen horrek. Oso gizarte politizatuan bizi gara, onerako, txarrerako, ekintza bat antolatu nahi dugunean, nik batez ere galderak egingo ditut gaur, Politika praktikatzeko eta ulertzeko moduan ere aldaketa handiak gertatu dira, honetaz ere hitz egiten ari gara, Igorrek atzo aipatzen zuen, 80. hamarkadan hasi ginenok gaur egun gako batzuk aldatu zaizkigu eta pizka bat egokitzen ari gara, eta gazte batzuek adibidez gaur egun ez daukie historia hori, ez daukie eskarmenturik, hor gaude ez da, oreka eta desoreka horretan. Politika egiteko, eragileen politika sari naiz, politika egiteko moduak ere aldatu du dira, lehen kanpainak asko zehaztuagoak, asko zorrotzagoak ziren, zurrunagoak ere, gaur egun politika ulertzen dugu, kalean esan nahi dute, batzutan eragilek ulertzen dute, proiektu bat, gero atera, gero konpromiso hori ere asko malgutu da, onerako eta txarrerako, ez da? Baina kontestuaz hitz egin behar badut, esango nuke ere, 80. hamarkadan, pentsatzen genuela dena geneukala irabazteko, aurrera geneia zala, eta gaur egun ez. Gaur egun badakigu atzera ere egin daitekela, eta horrek aldatzen du bai gure ikuspegia, ez da, orduan zetarako lan egiten dugu, nola lan egin, itxaropena ere, horretaz hitz egiten ari da asko, ez da, itxaropena ere galdu dugu, edo hortxe gaude, itxaropena nola berreskuratu, eta, nik uste testu inguruaz, nago bakarrik zertzela da batzut ematen, baina merezi duela bai, igual horretaz bakarrik hitz egitea. Gero, guk Euskal Herrian egiten dugun politika, orokorrean ez bakarrik asko da erreformen eskakizuna eta austurak lortu nahia. Batera, feminista batzuk horretan gaude, nahi dugu sistema aldatu bat, baina aldi berean gaude udalarekin negoziatzen erreforma bat. Nola kombinatzen dugun hori ere oso interesgarria da, nik uste dut zientzia politika zaudeten ontzat, ez da, zer egiten ari garen horretan. Esan nahi dut, testu ingura interesgarria da, politikaren teknifikazioa eta profesionalizazioa ere gertatu da, gero hitz egingo dut honetaz, eta hori ere oso interesgarria iruditzen zait. Bale. Parte hartzeaz ere bai, asko hitz egiten dugu konpromisoaz, ez da? Eta konpromiso faltaz, eta nik uste dut horretaz ere hitz egin behar dela, nortzuk konprometitzen dira, eta nortzuk ez, eta zergatik, eta horretaz adioz feminismoan gaudek eskatuta, ekimen batzutan oso jende gutxik, ez da, eramaten duelako proiektu baten koordinazioa, eta horrek baditu bere arazoak, baina bebai, orain Amaiarekin tokatu zaite aurreko ariketan, eta esaten genuen bebai, plazera, ez da? Atzo Ernestok usteot aipatu zuela bizi esperientzia esanguratsuak edalako termino bat erabili zuen, baina nik uste dut feminismoan gero eta gehiago hitz egiten dugu plazeraz. Ekintza komunitarioetan edo politikan aritzeak ematen digun plazeraz. Eta horretaz hitz egin behar da, ez bakarrik errekonozitzeko eta esateko, nik ondo pasatzen dut. Nik 80. hamarkadan nengoenean beti bibieretan eta hori oraingo gazteek esaten dute, baina zer egiten zen duten, baina nik pasatzen nuen superondo. Esan nahi du, niretzako hori zen bizitza eta pasioa. Gaur egun igual beste modu batera, baina plazeraz ere hitz egin behar da, inkluso jendea erakartzeko, aizue, ondo pasatzen dugu, ez da bakarrik ardura, ez da bai ondo pasatzen. Orduan, testu inguruaz nik uste luz hitz egin daitekela eta gehiago hitz egin beharko genukela, testu inguru lokalez ere bai. Eta gero, ekintza komunitarioa zerbait esan nahi dute, Anderek, basta esan arte. 2 minutu, bale. Bata da kontzeptualizazioak edo hizkuntzak. Ze hitz erabiltzen ari garen, nik atzo egin nuen ariketa bat entzuten nuenean, esaten nuen, nola deituko genien lehen honi? Esaten nuen, deituko genien kanpaina bat egiten ari gara, militantea gara, aldarrikapen batzu ditugu, orain zera ekintza komunitarioak deitzen ditugu. Zertarako hitzen aldaketa horrek, galdera utzi nahi dut bakarrik, zertarako, ona da, txarra da, jende arruntak batzutan ez ditu ulertzen hitz horiek, horren bidez orduan jerarkiak sortzen ditugu, badiru digu bakarri dakigula horretaz, jende arruntak ez dakiela orain jartzen ari naiz ikertzaile moduan, ikusten duzuenez.
Bueno, gero, prozesu parte hartzaile asko hitz egin zen, baina prozesu parte hartzaileetatik aparte daudenak, prozesu autogestionatuak ere, esan nahi dut talde batzuk daude erabat autogestionatuak, horretaz, adibidez, ez dakit hainbeste dagoen ikastar honetan, edo pizkat instituzioetatik aparte bizi direnak. Nik Donostiako kantu jiran parte hartzen dut, hori bada ekintza komunitarioa bete-betean, baina zaizu ekurritu ona gonbidatzea Donostiako kantu jirakoak, oso interesgarria izango zen gero, eztabaidan denbora ematen badit, ikusteko ze politika mota egiten den eta nola guztiz instituzioetatik aparte, ezta? Baina, bueno, teoria eta hitzen asmakizunak eskatzen nau, ze teoria norena, atzo adibidez entzun genituen hemen 2 liburu, nik ezagutzen ez nituenak, apuntatu nituen jakina, baina esan nahi nuen, eta herritarren teoria nola jasotzen dugu, ze estatus ematen diogun teoria horri, non dagoen, hau esaten dut, ze nik Basaurin nago, Basauriko emakumeen taldean aspaldi, eta hor badaude bi lagun bikide, Kontxi Gomez eta Maripaz Diaz inoiz egongo ez direnak hemen, eta daukie jakituri bat eta teoria bat izugarria, eta nire aholkulariak dira. Nik problema bat badaukat edo gai bat, batzutan hitzaldi bat emateko deitzen diot Maripaz, ze pentsatzen duzun honetaz, beti dauka puntu interesgarri bat, baina horiek ez dira gure aholkulariak, edo gero eta gutxago, eta horrek kezkatzen nau. Oso harin, eztabaidak nola ematen ari diren ekintza komunitario horietan, ezta? Lehen esan dut eta hitz egingo dut horretaz politika oso teknifikatuta eta profesionalizatuta daukagula, eztabaidak ere bai. Ni horrek eskatzen nau. Badakit nik, baditu lagun batzuk dinamizatzaile oso onak saretenok edo direnak eta oso ondo antolatzen dizute metodologia parte hartzaileak eta hori, baina batzutan, eztabaida librea? Eztabaida librea non galtzen zaren, bueltatzen zara, hori ez alda importantea. Orduan, eztabaidak ere, eztabaidez ere hitz egin beharko genuke, denboraz eta genealogiaz, baina hori aterako da gero eta igual ez naiz hainbeste sartuko, eta bakarrik bukatzeko Andere, nola komunikatzen ditugu gure ekintzak. Nire lagun bat etorri da, aste nagusian Euskal Herrira, eta esan dit gauza bat, ze pentsatu eman didana, esan dit, ikusten dut, bera Asturiarra da, Asturiasen asko hitz egiten dugunaz gutxi egiten dugu. Berak esaten zuen, hemen iruditzen zait asko egiten duzuela, gutxi kontatzen diezuela kanpokoei zer egiten duzuen. Berak, bira bat egin du, eta esaten du, Gernikara joan nintzen, eta nintzen ezertaz enteratu zer dagoenan, igual esageratzen ari zen, baina ze pentsatu eman zidan, ez da, nola komunikatzen du, egiten duguna, eta gero honekin bebai, teknologia berrien eta sare sozialen erabilera, nik uste dut hor bete-betean, ni atzo bakarrik ordu batak arte egon nintzen, ezin izan nuen gehiago alditu, zoritzarrez, baina horretaz esan hitz egin, nik uste dut sare sozialen erabilera ere, behintzat feminismoan gaur egun oso importantea da, onerako eta txarrerako, eta suposatzen dut, badituela onerako zabalkundea eta hori, baina arrisku asko ere bai, baina pentsatu beharko genuke ze komunikazio estrategiak erabiltzen ditugu gure ekintzetan, ezta? Eta hor utziko dut, gero jarraituko dut gai batzuik. Oso no. Eba, zure txanda. Egunon, ni praktikatikan egindako ikasitakoak eta hausnartutakoak konpartituko izuekin. Donostiako udaletxean urte asko daramazkit lanean, eta ekintza komunitario hori, igual ez horrela esan da, baina beti izan da, egon da presente tokatu zaizkiten lanetan, ez? Niretzat ekintza komunitarioa da harremanetan intentzioa jartzea. Intentzioa jarri behar da. Ze harremanak beti ematen dira, erakunde publiko baten barruan, hiritarrekin, elkartekin, eragilekin, eta harreman horiek ez dira neutroak. Ez dira neutroak. Orduan, nik uste kontzientzia hartu behar dela harreman horiek ematen direla, eta harreman horiei ze intenzionalidadea jartzen diozutan. Niretzat ekintza komunitarioa erabat lotuta dago horrekin aukerak eta testu inguruak sortu harreman horiek posible izateko. Guk ez ditugu harremanak sortuko, baina bai sortzen aukera sortu ditzazkegula testu inguruak, espazioak, proiektuak, egitasmoak, dinamikak harreman horiek sortzeko. Eta harremanak desberdinak diren personen artean.
Niretzat hori ekintza komunitarioa horrekin lotzen dut. Gero baita ere lotzen dut gertukotasunarekin eta egunerokotasunarekin. Gertukotasun hori izan daiteke fisikoa, baina baita ere izan daiteke relazionala. Gaur gertukotasuna eta egunerokotasun hori izan dezakezu, igual fisikoki ez zauden persona batekin, baino niretzat lurraldea ekintza komunitarioarekin badu lotura estua. Eta egunerokotasun horretan eta gertukotasuneko harreman horietan harremanak sortzeko intenzionalidade hori harreman erderaz esaten den bezala rekurrenteak, ez? Ikusten gea, ezagutzen gea, rekonozitzen gea, eta hortikan aukerak sortzen dira. Orduan, lehen hemen aipatu zen, baina niretzat erreferentea den Oscar Rebollo esaten du, necesitamos bibliotecas en las que la gente entre de una en una y salga de 3 en 3. Patios de la escuela en las que las familias van a recoger a sus niños y se organizan. Hori da behar deguna. Orduan, niretzat da, harremana, egunerokotasuna, gertukotasuna, harremanez puntuala, hor sortzen diren, aukerak. Gero, harremanak sustatzea zertarako. Harremanak izateagatik, ez? Hemen ere aipatu da, ez? Gizarte bezala ditugun erronkei aurre egiteko inor bakarrik ezin du. Udaletxeak bakarrik ezin du, elkarte batek bakarrik ezin du, hiritarrez. Orduan, nolabait niretzat ekintza komunitarioa badu organizazio kolektiboarekin lotura bat. Osea, elkarrez hautzen dugu, harremantzen gera, antolatzen gera, aurre egiteko ditugun erronka hoiei, erantzunak bilatzeko edo sortzeko, eta gure bizi modua edo bizi kalitatea edo gure aukerak mejoratzeko, ez? Eta guzti hau, niretzat erabat lotuta dago eraldaketa sozialarekin. Nik ez dut ulertzen ekintza komunitarioa eraldaketa komponente hori gabe. Niretzat gaur egungo bizidegun errealidade haupetzeko aukera bat da, eta horregatik hain importantea iruditzen zait, eta iruditzen zait ez dugula askotan egiten, eraldaketa hori esplizitatu. Zein da lortu nahi dugun eraldaketa? Hitz egiten dugu eraldaketaz, baina hori ze baloretan, zertarako nahi dugun eraldaketa hori. Orduan, nik Aldundiak bideratutako prozesua, markoa sortzeko prozesu horretan, gauza asko ikasi ditut, beste lagundu dit ordenatzen, ez, buruan, baina oso, ez dakit, nire etxeko lanetan da, oso barneratuta gelditu zaitena da, zer da teoria del cambio hori, ez? Proiektu konkretu honetan, egoera konkretu honetan, prozesu konkretu honetan, zer da aldatu nahi duguna, eta hori hortaz hitz egin, hausnartu, eta esplizitatu. Eta iruditzen zait, hori esplizitatzen danean eta konpartitua denean, bidea argiagoa dago, eta bide horretan hartzen diren erabakiak edo egiten diren ekintzak edo sortzen diren harremanak edo jartzen diren baliabideak nolabait denbora guztian teoria edo aldakatu nahi dizun interpelatzen zaitu. Egiten ari garena bide honetan laguntzen du edo batzutan liatu iten gea bidean. Eta orduan argi eukitzea zer da aldatu nahi dugun hori, aldaketa horretan zein implikatzen dan, atzo ere aipatu zen, ez? Esploratu, probatu, ikasi, baina jakinda beti ere zein dan zer da aldatu nahi dugun hori. Orduan, niretzat ekintza komunitarioa, harremanak, intenzionalidadea, gertukotasuna,
egunerokotasuna, organizazio kolektiboa eta eraldaketa ere horiek sartuko nituzkenik. Primeran, bigarren galdera zuringo dizute ba. Piskat, asko hitz egin zen atzoko egunez, baina gaur ere ona ekarri nahiko genuke, zer, nolakoak dira zure eremuan jardunean, ez, sortzen diren, oain jende nagusiarekin, ez, askolan egiten duzu, udaletxean ziurnoia, ez, organigrama eta egunerokoa ondo ezagutzen duzu, absentziarik nolakoak dira zure lan esparruan, teknikariek sortzen dituzte, berezkoak, egiturazkoak, gizartean daude, hortan eragiteko aukera dugu. Piskat, gai horrei nola heltzen diozuzuk zure lan esparruaren egunerokotik, ze kezka dituzu, zer partekatu nahiko zenuke ben? Horren arira. Niretzat hau da gehien kostatzen zaigun zerbait, naiz eta zer da aldatu nahi duzuna argi izan, edo, saiatu behintzat, ez? Baina prozesuetan, proiektuetan, ekimenetan nolabait isladatzea errealidadearen anistasuna hori da gehien kostatzen zaiguna. Eta ja asko irutzen zait kontziente izatea. Ze batzutan nik kontuatzen naiz, ez? Sartzen zea eta irutzen zaizu lana egiten ari zaren jendearekin anitza dala eta erantzuten duela testu inguru horretan ematen den anistasun hori. Eta, orduan, ja kontziente izatea irutzen zait importantea dela. Eta nik uste kontziente izateko ni behintzat nire esperientziatik abiatuta identifikatzen dugu erronka eta berela jartzen gea horrekin lanean zer egingo duguna. Eta ez dut uste, nik uste dut dedikatu beharko geniokela, eta ni saiatzen naiz, denbora dedikatzen entzuten, begiratzen, eoten, ulertzen, ezautzen, ez berela, pum. Ze irutzen zait, denbora horiek ematen dutela ez dela ezer gertatzen, ezinbestekoak dira, burua kokatzeko, ulertzeko beto errealidadea eta perfil horiek, desberdinek horiek ezautzeko. Eta esaten duena, harremanak artikulatzen diren espazio horietan beti daude ausentziak. Eta niretzat, politika publikoetatik lehentasuna eman behar zaie arazo, hauskortasun perfil horiek. Beti egongo dira ausentzia, baina nik uste politika publikoetatik hor jarri behar dugula begiradatan. Nik, igual honekin esageratu iten dut pixkat, baino nik entzuten detenean hemen ez daude, bastakitze, ezkestia inoz etorriko. Guk antolatzen ditugu edo sortzen ditugun gauzetara ez etorriko. Ez daukate zer egin, guk egiten ditugun horietan niretzat. Egin behar duguna da, eon pertsona horiek dauden tokitan, bere egunerokotasunetan, bere rutinetan, konfiantza duten pertsonekin aliantzak sortuz, seguru sentitzen diren espazioetan, bere interes eta behar eta desioetatik abiatuta, niretzat ez da etorri. Da, jun eta egon eta presentzia ukitzea. Eta erakunde publiko batetik, Donostiko udaletxean, baliabide pile bat ditugu, hiritarrak eta egoera horietan dauden pertsonen egunerokotasunean dauden profesionalak. Orduan, nire ustez, begirada komunitaria edo perspektiba komunitaria hori, nik erabat zeharkako bezalako zerbait ikusten dut, erabat, eta kapa relazional hori edo zein politika publiko hori gehitzeko aukera eta beharra ere ikusten dut. Baina bai irutzen zaitela, edo behintzat nik esperientzian ikasi detena, oain dela bastakil dau 5 urte, Anderek esan du adineko pertsona, sartze prozesuak planteatzen ditune erronken proiektu batean lanian nahi naiz,
eta parte hartzea da oinarrizko printzipio bat, eta orduan adineko, ez bakarrik adinekoekin, baina adineko personekin lan asko egiten dugu. Oinarri, ardatza da. Eta zaintza hitz egiten eta parte hartze espazioetan, hemen parte hartzen ari diren adineko perfilak ez dira zaurgarritasun egoeran daudenak, bakardade egoeran daudenak, ez dira perfil horiek. Eta orduan, guazen probateitea, eta guazen, baina pertsona hauek ez da urte, guazen probateitea, ze igual ez da pertsona horiek, ez igual gure lan egiteko moduak dira pertsona horientzat egokiak ez dianak, ez da? Eta orduan, proiektu txiki bat jarri genuen martxa egia auzoan oso gauza interesgarria pasatzen dira. Oso eragile potenteak zaudete, tamaina desberdinetakoak, eta egia altxor txiki bada Donostian daukagun, beste oso batzuk ere, baina egian, eta kostatu zitzen, jun eta ikusi, eta lehenengo kostatu zitzekon pila bat identifikatzea zeintzuk dira pertsona horiek, harremanetan jartzea, bere konfiantzazko erizainarekin, edo gizarte langilearekin, edo etxeko zerbitzuko laguntza profesionalarekin lanean, konfiantzazko harremanak sortu, baina hor ikasten dezu ze importanteak dira bere egunerokotasuneko presentzia horretan dauden profesionalak, baina baita ere sartzea beste perfil profesionalak. Ze harreman horietan ja badaude dinamika batzuk, gizarte langilearekin dinamika bat sortzen da. Edo liburutegiko arduradunarekin juten direnean liburutegia harreman badago. Eta sartzen dezunean beste perfil profesionalak, disruptiboagoak, eta hor aliantzaz lana egiten diren, eta rol, persona horiek beste rol bat hartzen dute. Eta hori, prozesu horiek denbora mantentzen direnean, persona horiek jabetzen dira, eraldaketarako lehenengo eragileak direla. Bere eraldaketa personarako, baina baita ere komunidaderako. Orduan, iruditzen zait hor perfil horietako pertsonen indargunetatik lan egitea, eta hortik abiatzea, eta pertsona edozein egoeran ditu indarguneak, pista asko ematen ditu. Ez naiz gehiago lezuatuko. Bale. Gai hau mugimendu feministaren eremuan oso pilpilean dagoen gaia da, ez? Greba aurrean egonda, sujeto, parte hartzaia, nortzuk dauden, nortzuk ez, zego eta bitzen zumai. Nik pentsatu dut zerbait esatea protagonistez, parte hartzaiez eta gaiez, ezta? Protagonistei buruz atzoia hitz egin zen, eta eba ere badago horretaz, nortzu dauden eta nortzuk ez, hemen egin daiteke hartu faktore klasikoak, klasea, adina, jatorria, sexualitatea eta hori, eta egin azterketa bat, eta atzoia hitz egin zen. Nik hitz egingo dut pizka bat, planteatuko ditut biru galdera ezagunak direna generoaren inguruan, ni harritu ninduen atzo hemen askoz emakume gehiago gaudela, ez dakiz zergatik, igual antolatzaileek badakizue zergatik, eta, galdera hori behin da berriro egin behar da, ez daukagula agortuta, ez da, emakumeak non dauden, zelan, gizonak non dauden, zer egin gizonekin gehiegi hitz egiten dutenean, zer egin emakumeekin gutxiegi hitz egiten dutenean, halako galderak badakigu hor daudela, baina iruditzen zait, behin da berriro errepikatzen dela, kejatzen gara gero kafe orduan, baina ez dakit hori, iruditzen zait hor mundu zabal badagoela, berritzeko asko, por cierto, honetan. Gero, Inesak eskatzen zituen galderak, baina nik uste dut beste ariketa bat egin behar dena da galderak aldatu. Eta, klaro, behin da berriro nortzuk ez daude eta nik aldatuko nuke, eba iruditu zait hortik zioala, interesatu zait horretaz esan duena, ez daudenak zertan dabiltza. Ez da? Ze iruditzen zait ez daudenak dabiltzala bakarrik lanean edo, bizirauten. Baina ez daudenak, adibidez, migrantes hitz egiten badugu, baina beste kolektibo batzuk, badaude gauza askotan ekintza komunitarioak bultzatzen ere egongo dira, nahiz eta guk ez deitu hori, ez deitu horrela. Egongo dira zaintza sareak bultzatzen, egongo dira, eliza bat antolatzen euren auzoan, egongo dira ekintza komunitarioak egiten, eta iruditzen zait, erakarri baino joan behar dugula, nahi badugu.
joan behar dugula eurak nahi bagaituzte. Zan nahi dut adibide etxo bat emango dizuet, nik Basauriko emakumeen etxean gaude, eta behin de berriro saiatzen ari gara emakume razializatuak gurera ekartzen eta etxean bertan antolatzen eta ez dute gura. Daukie lokal bat aparte, eta noizean behin egiten dituzte gauza gurekin, baina ez dute gura. Eta, bueno, eskubide osoz, ezta? Eta guri iruditzen zaigu asko hobeago izango zela danak elkarrekin egotea, pues eurak pentsatzen dute ezetz eta hor arrazoi asko egon daitezke. Orduan nik usteot ertzetik zentrora hitz egiten genuen atzo, baina zentrotik ertzera ere joatean noizean behin bakarrik ikustera eta entzutera eta, bueno, ebak ere halako gauzak esaten zituen. Anistasuna nola ulertzen dugun, atzo hitz egin zen, baina azpimarratu nahi dut haue bai, anistasuna nola ulertzen dugun, eta anistasuna hitz egiterakoan gure ikerketan adibidez oso argi gelditu da jendeari galdetzen diozunean anistasunaz migrazioaren gai ateratzen da behin da berriro, hor jerarkia bat egiten da. Beste gai asko, desgaitasunak, sexualidadea, hoiek igual amaieran ateratzen dira, baina askoz gutxago. Claro, horrek, abantaiak eta desabantaiak ditu, zehain zentratuta gaude, batzutan, zan nahi dut, migrazioaren gaian, azkenean egiten dugun aurren bidez da, hierarkiak sortu, gu eta besteak. Hemengoak eta kanpokoak, eta batzutan esaten duzu nola kanpokoa, baina mutil hori edo neska hori hemen jaio da, nola kanpokoa. Ulertzen, osea, behin da berriro jarraitzen dugu, eta hemen eren ikuste dut, hitz egiteko moduak aldatu behar direla, oso zaila da. Gure ikerketan adibidez, idazten genuenean nola idatzi, hemen jaio ez direnak. Osea, zelan hitz egin horretaz, benetan haustura bat egin barik, eta oso zaila da, baina nik uste dut asmatu behar ditugula hizkuntzak, ze bestela berizten ari gara nahi gabe. Osea, gure helburuen kontra, goaz nahi gabe. Orduan, bueno, anistasunaz nik uste atosko daukagula pentsatzeko eta aldatzeko ere bai. Nortzu gauden prozesu eta nortzu gaude hemen, bueno, pues zuria gara, horretaz asko hitz egiten ari gara, baina, claro, zuria gara, egoera ekonomiko esprekarioa orokorrean, matematika esan dezake, bueno, ni esprekario orokorrean, unibertsitate ikasketak ditugu askok behintzat, hitz egiteko gaitasuna eta beste gaitasun batzuk ditugu, entrenatu egiten gara gauza batzutan, eta entrenamendu horrek gero aldentzen gaitu parte hartzaileen gandik. Niretzako oso ariketa zaila da, pertsonalki esan nahi dut, ni unibertsitatean nago eta Basauriko, bueno, eta beste leku batzutan, baina Basauriko emakumeen etxean eta batzutan egiten dudan ariketa da ez, isildu behar naiz hemen. Isildu behar naiz, nik hitz egiten badut, horrek markatuko du beste dinamika bat, eta ulertzen, osea, ariketa hori adituak isiltzea ere, ze zaila den, baina gizonekin edo gizonei eskatzen dieguna, adituei ere eskatzen behar diego batzutan isildu behar gara, punto. Eta ideia marabilloso baduzu, gero aplikatuko duzu, baina isildu. Ze jendeak igual, ez daukain beste habilidadea hitz egiteko, baina oso gauza interesgarriak esaten dituzte. Orduan, kontuz gaitasunekin ere bai, batzutan onerako eta beste batzutan txarrerako. Eta gero, posizioan izkoitzak, horretaz ez dakitatzu hitz egin zen. Ni ba naiz ikertzailea, feminista, batzutan leku desberdinetan, beste batzutan leku berean, zelako nahasketa daukagu. Nahasketa hori interesgarria da, zubiak egiteko, baina, klaro, nahasketa horrek ere botere harreman bat, osea, botere estatus bat sortzen du, eta hemen gauden asko gaude leku desberdinetan aldi berean, eta horretaz ere pentsatu beharko genuk, ezta? Eta gaiei buruz pare bat gauza, ezta? Gai batzuk oso argi daude, zaintzarena argi dago, zagatik Gipuzkoan hainbeste proiektu egiten ari diren argi dago, ez da problema larri bada. Etxe bizitzarena, badaude gai batzuk oso ohikoa direna, baina gai niri asko interesatzen zait gai berriak edo berrituak esango nuke. Sartzaro feminista asko interesatzen zait, iruditzen zaidalako hortik badagola hildo bat, espero dut hurrengo urteetan iraultzailea izango dena Euskal Herrian, adineko feministok egiten duguna, eta halako programetan zaudetenok, eta adibidez, sartzaro feministaz pentsatzen badut, edo halako gai berrietaz pentsatzen badut, zergatik lehenago ez dira sortu. Bueno, feminista gazteagoa ginelako, izan daiteke arrazoi bat, baina tabua ere badago. Orduan, tabuak ere erakusten dizkigute gai berri horiek, zer dan glamurosoa eta zer ez, klaro, sarrekin lan egiteak, ez dakik glamurra ematen dizu, niretzako bai, baina beste batzuentzat, ebak sarrekin lan egiten du, ez da. Esan nahi dut aurre iritziak, Beste gai bat interesgarria gero hitz egingo dute aktibament taldekoek, ze interesgarria dan arrotasun soroa edo eroa sortu den mugimendu berria, ezta? Euskal Herrira oraindik ez da inbeste heldu, baina Espainia mailan bai, eta ze gai interesgarria nola jende hori oso euskorra dena,
elkartzen denean ze disidentzia sortzen duten, ze indarra duten. Esan nahi dut, mugimendu berri horiek niri behintzat asko interesatzen zaizkit, eta bebai bukatzeko artikulazio edo kristalizazio berriak. Rubialesen afera, ez da, guztiok daukago buruan, nola derrepente konturatu gara emakume futbolariak burrukan zeudela aspaldi. Batzuek igual jakingo zuten, nik, imaginatzen nuen, baina nekien hainbesterako zenik, eta derrepente esaten duzu, hor zeuden lanean, ez da? Eta derrepente aldatzen dira, ez da, sortzen da afera hori, aldatzen dira tal, konturatzen zara gizarteak feministizatuta dagoela maila batean, eta sortzen da alako ekintza bat emakume futbolariena, eta dana galditzen gara, ni behintzat txundituta, ez da, ze indarra hartu duten, ikusiko dugu gertatzen den, ez da? Hor ere sare sozialenak eta komunikabideen papera ze importante izan den, edo zein esatarik, hitz egiten zuen patriarkatuaz, ni harrituta, baina hau esen programa hori bat, eta patriarkatuaz hitz egiten zuen, ez da, alako esatari batek. Esan nahi dut fenomeno berri horiek ere ikusteot oso interesgarriak direla ikusteko, gai berriak ere sortzen ari direla, eta gai berri horiek nola aprobetxatu, ez da? Gai importanteak aprobetxatu behar dira, baina gai berrietan batzutan daude gako berri batzuk kontuan hartu behar ditugunak nire ustez. Zein da zure ustez akademiaren papera guzti honetan? Bai, nagusien inguru... Bai. Partekatu nahi dut, zuk esan dezu, adineko personekin lan egiten dutela. Nik hor ikasi deten zerbait da, eta ez dakit baliogarria da beste alorretako edo beste gaietarako. Nik ez dut lan egiten adinekoekin. Lan egiten dut adinekoekin. Baina fokoa da hiria. Hiria sartzen ari den hiri hori nola eraldatu behar dugu. Orduan, niretzat, izugarrizko aldaketa egon da. Zarrakin lan egiten duzu, edo hiria. Objetua ez dira pertsonak. Objetuak ez dira migranteak, edo osasun mentala duten personak, edo gaixotasun mentala, berdin zait. Fokoa aldatzen danean, eta konpartitu dezakegun zerbaitetan jartzen dugunean, niretzat, nire esperientziatik anabiatuta, beste dimensio bat hartzen du. Eta nik ikasi deten zerbait da, ez daukaz zer ikusirik, hitz egiten dezunean, testu inguruak sortzen dituzunean harremanetarako edo lan egiteko, ez dakit esplikatu nahi zen. Baina, era bat, ezke beste dimensio bat hartzen du. Bakarrik hori izan nahi du. Glamurosoagoa, ez? Horretan. Ez dakit glamurosoago da, baina da zerbait partekatzeko horrexagoa dana. Eta gainera ez du jartzen seinalea persona, egoera, komplikatu batean dagoen personan. Beste tokoi batean jartzen zaitu. Eta beste modu batera lan egiten duzu. Bakarrik hori izan nahi du, markatu. Ondo. Esgarra iruditzen zaite, galderak aldatu behar dira, baina fokoak bebai. Atzo uste dut, aipatu zela, ez dakit urretxu zen, hasieran gaia zela migrazioa, eta azkenean gaia zela bizikidetza, edo alako zerbait, ez da, aldaketa horiek batzutan aldatzen dizute proiektua. Ez da, ze dagokion akademiari edo instituzioi eta zer herritarrei, galdera bera egingo du, ze dagokion bakoitzari, nik uste proiektu bat hasi nahi dugunean, edo proiektu batean daudenean zintzoki egin beharko genuken galdera. Ez dana egiten, ze inertzia batzuetan gaude, ez da? Ze ni batzutan saiatzen nahi zenean, adibidez nire herrian, ez da plan bat sortzen ari da indarkeria matxistaren inguruan hartu dezagun hori. Eta pentsatzen dut, nori dagokio hau egitea, nori dagokio astea, nori... Eta, nik ideia badaukat. Gero azkenean, teknikari batek egiten du protokolo bat, hau ridikulizatuko dut, parodiatuko dut, ez dut ridikulizatu gura. Iruditzen zaidalako, nine unibertsitatean nago, masterretan eta doktorego programetan, eta jendea formatzen ari naiz oso importantea da, baina era berean iruditzen zaidu atzutan masterra duzulako, edo zein lan egiten duzula, eta, kontuz horrekin, ez da? Orduan, ze dagokion bakoitzari, ez dakit. Iruditzen zait, nik usteot oso politika profesionalizatuta dugunez, ematen du profesional batek, teknikari batek, edo politikari batek badaukala gakoa, eta herritarrek egin behar dutena da gehitu eta parte hartu. Ariketa horietan parte hartu, ez da? Parodiatzen ari naiz, baina gutxi gora bera hola da. Nik hemen hitz egin nahi dudana da beti dago kontrola eta muga. Harreman horietan beti dago kontrola eta muga, ez dira neutroak, ez dira beti borondate honekoak, eta nik uste dut
Argi hitz egin beharko zen, nik asko eskertzen dut aurrean daukadanean politikari bat eta argi hitz egiten badit. Nik onaino bai, onaino ez. Bale, negoziatu dezagun. Ze, klaro, ez dagoenean argi oso zaila da, ezta? Orduan, arrazoi desberdinengatik, herritarrok kontrolatzen ditugu instituzioak, nik aipatu dizkizuedan nire lagun hoiek, eraman edozein negoziaziotara eta ikusiko duzuen nola manejatzen dituzte politikariek. Bale, baina hitz egin nahi dut beste norabideko kontrola, ezta? Batzutan ideologia dago, esan nahi duzuk, udal batean zaude eta ideologiak markatzen du, orduan, feminismoan zaude, baina feminismo horrek badauka muga bat, hori argi dago. Oso zaila da gaur egun ez eukitzea politikari bat genero desberdintasunetan, aditua edo behintzat keskatua ez dagoena, hori argi dago, baina mugak asko daude, ezta? Eta ideologia hor dago, ez bakarrik ideologia, ze batzutan ideologia bera konpartitzen badozu ere, pertsonak ere importanteak dira. Pertsona bat topatzen dozu, errezagoa, pertsonak ere importanteak dira, hori ere ikerketan ikusi dugu. Batzutan da formakuntza falta. Daukazu harrean, jartzen ari naiz adibide hori, hori hurbila gelditzen zaidalako, zinegotzi bat, ez daukana formakuntza feminismoan. Edo oso formakuntza txikia dauka, pentsatzen du baietz, pentsatzen du oso feminista dela. Pues sentitzen du, baina ez dauka. Edo ez dauka formakuntzarik, edo ez dauka historiarik. Ez daki duela 30 urte hemen zer egin genuen eta ze importante izaten ari dan gaur egun. Formakuntza falta, edo beste formakuntza mota bat. Esan nahi dut batzutan teknikari bat topatzen duzu, izugarrizko proiektua edo protokolo antolatzen dizuna, ze, gure tiraderak beteta daude txostenez eta protokolo ez. Desoreka izugarria daukago ekintzak eta protokoloen arteko, edo paperen arteko, zera Euskal Herrian, nire ustez, ezta? Baina esan nahi dut, protokoloa egiten ari da, neska gazte bat oso ondo prestatua, utzi da zu adibide hori erabiltzen, eta gero zu basoaz eta esaten duzu, eske oso importantea da, hau. Baina hori dago, 5. atalean, 5.1 puntuan, ez, baina eske oso importantea da, buelta eman behar di, ulertzen duzue? Osea, formakuntza mota batek ere, teknika mota batek ere, sortzen du bai, gero hor, zeri deitzen diozun importantea, zeri ez, hor, nik uste praktika konkretuak aztertuko bagenitu, eta nik uste ariketa hori ere egin behar da, adibidetatik hasi, ezta? Beste egunean, Basauriko violentzia matxistaren inguruan protokolo bat egiten ari da Basaurin, eta atera da alkatea zinegotzea eta beste batzuk, eta berdintasun arloa eta feministak ez gara atera. Prentxaurrekora, eta joan ginen udaletxera protestatzera. Eta esatera hemen gaude, ezta? Eta orda, momentu batean alkateak esan zigun, ze importanteak zarete prebentziorako. Eta esan genion, prebentziorako ez, guk esku hartzea egiten dugu. Guk jende hartatzen dugu, jendea laguntzen dugu, bide osoa edo hi osoa egiten dugu. Gurea ez da bakarri prebentzioa, bakarri pentsatzen badute prebentzioa egiten dugula da osagarri bat, lagungarri bat. Ulertzen duzu, badaude modu asko, herritarrek egiten duguna kontrolatzeko eta mugatzeko, ez bakarrik gure ideologiakoak ez direnak. Nago esaten orokorrean, ezta? Gero, galdera berriak behar ditugu eta irudi berriak behar ditugu. Unibertsitatea hitz egiten badut adibidez, oso gure gobernuan daudenak eta behin da berriro errepikatzen dute, unibertsitatean sortzen den ezagutza transmititu behar da gizartera. Norabide bakarreko irudi hori ez da baliagarria gaur egun. Honetaz hitz egiteko. Ezagutza sortzen ari da aldi berean leku diferentetan eta hor elkarreraginak izugarriak dira. Horretarako beste irudi, beste metafora batzuk behar ditugu, zirkularragoak, horizontalagoak, zebein da berriro errepikatzen badigu errektore andereak, unibertsitateak ze paper nagusia daukan ezagutza transmititzen, herritar moduan jasotzen duguna da guk ez dakigu, besteek bai. Ulertzen dozu ordan irudi eta metafora berriak. Gero, herritarren formakuntzari buruz ere asko hitz egin behar da nire ustez, herritar arrunten formakuntzari buruz, nik ez dut idealizatzen, nik uste dut herritar guztiak ez dakitela, ez da, gai batzutan ez dakite, formatu behar dira, baina alderantzit, lehen aipatu dudana, alderantziz herritar batzuei dauki ezagutza bat izugarria, eta nik uste dut ez gaudela beti kontuan hartzen. Eta beste gai bada, ibilbideak bere osotasunean lehen esan dut, ez da, atzera egitea. Basaurin feminismoan 50 urte daramagu, ez da? Genealogia luzea da. Ez nago esaten lehenago egin genuena importanteagoa denik, baina batzutan guri iruditzen zaigu, batzutan gazteak, direla superpotenteak gure herriko gazteak, ez dakitela, eta adibide bat emango dizuet, txundituta Argentinako abortoaren kanpainarekin, eta esaten genien, Basauri oso importantea zen abortoaren. Bai,
eta kontatu genien. Ulertzen duzue, genealogia hori, heltzen zarenean, teknikari moduan, heltzen zara herri batera, eta lehenengo gauza da, herri honetan ze gertatu da, duela 30-40 urte, ze hor gako batzuk egongo dira. Eta batzutan ez da egiten, daukasulako denbora jakin bat, daukasulako protokolo bat, hori genealogiaren ere nire ustez kontuan hartzea importantea da. Badaukate denbora pizka gehiago? Gutxi, venga. Unibertsitatean egonda bebai, hau esan nahi nuen, unibertsitate edo aditu, eta herritarren arteko edo beste unibertsitatetik kanpo dauden elkarteak, erakundeak, asko daude, ikerketa zentroak, eta bar, ez da, hori ere bai nik uste modu konplejoan aztertu behar dela. Egia da, zu irakaslea bazara eta ikertzailea bazara estatus badaukazu. Anderek adibidez, andereri astu zaio esatea basauriko mugimendu feministan nagoela, esatea, eta hori niretzat oso importantea da, hemen nagoen, eta gehiago, irakaslea naizela, ikertzailea, eta ez dakiz eren koordinatzailea. Estatu bat ematen dizu. Baina unibertsitatean gaudenok behar ditugu kanpoan dauden erakundeak ere bai. Nire lana interesgarriagoa izango da, kanpoan daudenek horrela ikusten badute. Eta niri baimena eta aitortza ematen badidate. Ez da bakarrik zenbat artikulu egiten ditu, dandabe bai kanpoko izatea, esaten dagoena interesgarria da. Ulertzen dozue, hor harremanak oso konplejoak dira. Eta batzutan kanpokoen mugatzen digute lana, eta esaten dute, ez. Zu bakarrik mainguru bat koordinatzeko, bestela isildu zaitez. Hori askotan gertatzen da, ulertzen dozu ez esan edo dan, harreman horiek ere, kasuan kasu, bere konplexutasunean aztertza ere nik uste oso aberatsa izan daitekela, eta batzutan kanpokoek instrumentalizatzen gaituzte. Erabiltzen gaituzte diru laguntza bat lortzeko, edo, hola da, lasaitasun oso sartu behar dugu, hor harremanak pentsatzen duguna baino horizontalagoak direla esango nuke, horregatik esan dut lehen metafora eta irudi berriak behar ditugu harreman horietaz ere hitz egiteko. Jerarkiak badaude, baina jerarkiak apurtzen dituzten beste fenomeno batzuk ere badaudela. Horretan utziko dut. Bale. Nahiko nuke ere pixkat aipatzea, erakusten den erakundaren papera, baina ere horretan zehaztea eta bereiztea zein da teknikariarena eta zein politikariarena ere. Eta herri mugimenduena, baina ez zaitzen dugun ere instituzionalaz, ez berdina da, teknikariaren papera eta rola eta politikariarena diot ere kompetentzian, baliabideak, zeintzu dauden laburte, zeintzu daude urte hor bizitza osutean, hor pixkat berezitasun hori egiteko aukera baduzu? Bale. Lehengo gauzan eretzat, harremanak sustatzeko eta artikulatzeko testu inguruak sortzea, erakunde publikoen ardura bat da. Behar bat da, baina ardura bat da. Askotan, erakunde publikoa ez du honetan lekurik. Niretzat, gure ardura bat da. Eta elkarlana sustatzeko aukera, koproduziako dinamikak sortzea, testu inguruak sortzea, horretarako gure lana da. Eta iruditzen zait, erakunde publikoak, udaletxeak, zerbitzuak, proiektuak, eskubideak bermatzeko egitasmoak martxan jartzen ditugu, baino kapa relazional hori, lehen esan dut, ez dela neutroa, harremantzen gera gizartearekin, eragilekin ez dela neutroa, eta horretan ardura jartzea, horretan intentzioa eta atentzioa jartzea gure ardura bada, klaro. Honetan sartzen garenean, da zerbitzu eta proiektuetatikan logikara beste zerbait gehitzea intangibleagoa, esto lo haces porque eres simpática, porque no, eta ez. Orduan, ardura bada eta erakunde publiko, markoak esaten duna, ez, da erraztu, dagoenean erraztu, eta ez dagoenean eraiki, ez? Eta orduan, esaten zenidan teknikoa eta politikoa. Nik uste dut, urrengo galderan erantzun behar, baina aurreatukoet, nik uste dut maila politikoan enkargo bat egon behar dula. Ez dindala izan orain leku askotan dan bezala, ez da, segun ze teknikari, segun ze momentutan, eta askotan oso lotuta dago, zuk
daukazun idea horrekin, begirada komunitario horrekin lan egiten duzu eta dedikatzen diozu denbora eta zure aurrekontuetatikan baliabideak eta hori ez da, niretzat politikoak eta, gauza bat ere, lehen ez dakit nuan atea dan, batzutan teknikariak lan egiten dugu modu honetan horrela ikusten dugulako, eta bestetan enkargua jasotzen dugu, baina nire ustez enkargua izan behar du erakunde osoari. Niretzat ekintza komunitarioa lotura dauka gizarte zerbitzuekin, baina baita ere kultura, kirola, hirigintza, mugikortasuna, berdintzait. Orduan, nire ustez saltoa emateko, lehen aurrekoan egin dugun ariketa horretan partekatu dutena, atzotik zer da buruan daukatena, baditugu, edo nik ezagutzen ditut esperientzia proiektu egitasmo txikiak, funtzionatzen dutenak, eta badakizkigu nun daude klabeak. Niretzat klabea da, aldaketa da, eskalatzea. Txikitasun horretan funtzionatzen duna nola egiten dugu, benetan estrukturetan eragina izatea, eta lan egiteko moduak eta baliabideak beste modu batera organizatzea, ez? Niretzat politikoak enkargua, konstientzia hartzea, ekintza komunitarioa eta listo, horrek, eraldaketa nire ustez, erakunde publikoak edo udaletxeak edo tokiko erakundeak behar dugun norabide aldatzeko palanka izugarria ikusten dut. Orduan politikoak nik uste hori da egin behar dutena, ulertu, enkargoa egin eta konstientea izan, ez dela alor batekoa. Ez dakit, nik ez dut asko honetan pentsatu, baino bai iritzen zaitela, noski, politikoak eta teknikoak ardura desberdinak ditugula, baino eraldaketa prozesu batean, eta niretzat ekintza komunitario erabalotuta dago horrekin, ez dut ulertzen lanketa hori egin daitekela elkarlanean ez dakit.